iluntzion Zornotza, eta eskerrik asko gaur gugaz sintonizatzearren. Gaur Zornotza aretoa utxik daukagu, zoritxarrez pandemia honen bitartez sortu den diran, utxune kultural honen gaitik. Baina, gaurkoan, kontzertu berezi hau eskaini gura deutzuegu Zornotzako musika bandatik. Bereziki, pandemia honen ondorioz, konexio barri bat sortu behar izan dugulako, ezta? Konexio hau berez, martxoaren 14ean izan behar zan, hemen Zornotza aretoan publikoz beteta, baina ezin izan da izan. Eta, oraingoan, online eskaini gura deutzuegu, kasu honetan, munduarekin konektatzen gure denboraldiaren azkenengo kontzertu hau. Berez, munduarekin konektatzen segaitik, hasiera baten munduko musikak jorratu nahi genituelako programa honetan, baina oraingoan eta bigarren aitzaki bat sortu dugu. Bigarren aitzakia da, munduak batera eta elkartasunez jokatu behar dauela pandemia honen aurrean honi aurre egiteko, ezta? Eta horren harira sortu dugu programa txikitxo hau, hasiera hasi dugu Agur jaunak bertan prozesu honetan azkenengo hilabetetan zehar pandemia honek eragin dauen hainbeste pertsonan kalteen omenez edo euren omenez bai. Eta jarraian jarraituko dugu beste programa bategaz, kontinente guztietan zehar egingo dugu bidaitxo bat. Hasiko gara Afrikan sinfonia obrarekin, gero joango gara Asiara, Jinjan Serenade, Txina aldera, pasatuko gara gero Ozeaniatik, Australiana obrarekin, bueltan globoari buelta ematen Brasilera joango gara, Ameriketara, eta bueltan Europara, pasatuko gara Irlandatik, Irish Tune from County Derry, gero Greek Folk Grezian paratuko gara, eta azkenik Euskal Herrira etorriko gara, Jon Bienzo Bazpagola Zornotzar gaztearen konposizio berri bat, pasodoble bat estrenatzeko. Eta maitzeko, Sagarra jo, pixkat erritmo batekin, eta esperantza honez bukatzeko kontzertu hau. Eskerrik asko, eta ia zuen gustuko dan.
Thank